Ordua, marrazketa klasea bukatu da, esan zuen irakasleak. Baina Basti bere aulkian geratu zen, geldi-geldirik. Ipurdia aulkira itxatxita edukiko balu bezala. Eta mai gainean, orri bat zeukan. Orri txuri bat. Orduan irakaslea Bastirengana gerturatu, orri txuriaren aurrean makurtu, eta denbora batez adi-adi begira egon ondoren, honela esan zuen. Hartz txuri bat da. Elurrekaitza baten azpian dagoen hartz txuri bat. Oso divertigarria, esan zuen Bastik ironiaz. Ez zait margotzeko ezer bururatzen. Bastiren irakasleak irribarre goxo bat eskaini zien. Egintzazu aztarnatxo bat, eta begiratu ea nora eramaten zaituen aztarnatxo horrek. Probatu. Orduan Bastik margoa eskuetan hartu, eta bere indar guztiekin aztarna bat egin zuen orri txurian. Egina! Irakasleak orria hartu eta adi-adi aztertu zuen. Orria Bastiri itzuli eta lasai ederrean esan zion. Sinadura falta zaizu, norena den jakiteko zure izena jarri behar duzu. Horixe da sinadura. Bastik buruari pixka bat eragin ondoren esan zion. Beno, agian ezakit marrazten, baina badakit nire izena jartzen. Eta hortxe jarri zuen bere izena, Basti. Handik egun batzuetara, Basti egunero bezala, klasean sartu eta ezusteko ikaragarria hartu zuen. Irakaslearen baiaren gainean, hortxe zegoen horman zintzilik, bere puntua. Ezin zuen sinetsi, lauki baten barruan sartu zuen berak marrazutako puntua. Urre koloreko lauki batean, ederra. Basti etzen oso gustora geratu eta esan zuen bere barrurako. Puntu hori baina puntu hobea egin dezaket nik. Orain arte estrenatu gabe zuen koloretako kaxa ireki zuen Bastik eta lanean jarri zen. Margotu eta margotuz eman zuen eguna. Puntu hori bat, puntu berde bat, puntu gorri bat, puntu urdin bat. Baina are gehiago, koloreak nahastuz, konturatu zen, kolore berriak asmatzen zituela, adibidez, urdina gorriarekin, puntu more bat margotu zuen. Bastik esperimentuak egiten jarraitu zuen, eta kolore pila bateko puntu pila egin zituen. Orduan pentsatu zuen, puntu txikiak egin baditzaket, puntu handiak ere egin ditzaket. Bastik pintzel handiago bat hartu, eta margoak orri handiago batean zehar zabaldu zituen. Puntu handiagoak margotuz. Punturik margotu gabe, puntu erraldoi bat ere margotu zuen. Nola egin ez dakizuela? Begira. Aste batzuk beranduago, erakusketa bat egin zuten. Bastiren eskolan. Klasean ikasleek egindako marrazkiekin. Bastiren puntuak
Harrituta utzi zituen, bai hemengoak baita hangoak ere. Orduan, ume txiki bat Bastirengana gerturatu eta esan zion liluraturik. Artista handi bat zara, zuk bezala margotu nahiko nuke. Bastik harrituta begiratu eta erantzun zion. Baina ziur badakizula. Nik? Ez, nik ezakit margotzen, erantzun zion lotxatuta mutikoak. Ezakit marra zuzen bat egiten ere. Begira, umeark berak egindako marrazkia erakutsi zion Bastiri. Bastik adi begiratu zuen umeak egindako zirriborroa. Eta esan zion... Mesedez, sinatu marrazkia, zure izena jarri behar duzu. Aztarnatxo bat egitea besterik ez duzu. Eta ondoren, begirazazu nora eramaten zaituen. Bastik dio ez dakiela marrazten. Bere irakasleak baietz uste du. Badakielako denok gure barruan sortzeko ikaragarrizko gaitasuna dugula. Eta puntu bat dagoen tokian, bide bat dagoela.